Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Zure arrastaka dabil, zure arrastaka dabil, zure arrastaka dabil. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Eban doa, txantxan gorria eban doa, txantxan gorria eban doa. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Barraskilloa motel doa, barraskilloa motel doa. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak animaliak. Basurdea sartoka dabil, basurdea sartoka dabil. Oianetik